Urtarrilaren 15ean mobilizazio masibo eta iraunkorren hasieraren urteurrena ospatzen dugu. Mobilizazio horiek neurri batean pentsioen sistema publikoaren jazarpen eta eraisten estrategia eta gure pentsioa izugarri murrizten zituzten erreformak aldatu zituzten. Duela 7 urtetik jarraitzen dugu kalean, lortutako ospatzen. Lortzeko falta diren funtsezko aldarrikapenei erantzuna eskatzen eta pentsioak eta osasuna negozioa egiteko modu gisa besterik ikusten ez dutenen gure borrokarekin eraso berriak saihesten. Este año 2025 no va a ser diferente. Si dejamos la calle, ellos dictan nuevas leyes y reducirán nuestras pensiones y empeorarán nuestra condición de vida. El desigual reparto de la riqueza que generamos en nuestro trabajo sigue concentrando y acumulando capital en cada vez menos manos, a la vez que las desigualdades y la pobreza aumentan. En los últimos años hemos tomado multitud de iniciativas para tratar de convencer a los diferentes gobiernos de que nuestros derechos no caducan con la edad y que su responsabilidad es garantizar a todas las personas, y en nuestro caso a las personas mayores pensionistas, el acceso a unas condiciones de vida dignas. Euskal Autonomiko epea hasi genuen sinadura biltzeko. Legebiltzarrean erregistratutako ILPA babestu eztabaidatu eta bozkatzeko. Gure asmoa da 10.000 pertsonak proposamena sinatzea. Ezein alderdi politikok ez dezan proposamenaren aurka egin. Nafarroan, joan den abenduaren 19an pertsona fisikoen errentaren zergari buruzko foru legeari egindako aldaketak, gutxieneko pentsionen osagarriari buruzkoa, non 14.400